demostratzea aldapagorako abestiarekin, baina lehenago hitz batzuk esango dizuegu. Bilbon sortu zen taldea, 2014an. Uxue eta Josune Trikiti Pandero bikotea ziren. Pernu eta Itzol batu ziren beranduago taldera. Untza deitzen da taldea. Unibertsitatean ezagutu ziren. 2016ko martxoaren 8an lehengo abestia abestu zuten, eta Rau Gaude izan zen. Sei gazte dira, Gipuzkoarrak denak. EITB-n ateratzen dira.